Isiltasunean abiatu da martxa arratsaldeko 6etan Jesusen bihotzetik. Justizia oihuek baino ez dute apurtu isiltasuna. Pankarta nagusiaren atzean Inigo Gogoan plataforma eta Inigoren familia, bortizkeriari eta impunitateari stop zioen leloak. Bigarren pankartan Inigoren lagunak. Inigoren hilketaren ondorioak baita ere salatzeko, argitzeko eta aber kontu horretan nor deuken responsabilidadak eta responsabilidade horien ondorioz penak ukiteak. Atzean milaka pertsona eta 3. pankarta bat, Kataluniako Stop Gomazko pilotak plataformarena. Ordubeteko martxa areatzan bukatu da, Zea Maiz, Esnebeltza eta Fermin Muguruzaren musikarekin, Inigoren aita zerura seinalatzen. Goizean, Inigok pilotakada jaso zuen tokian egin diote omenaldia. ¿De verdad queremos que no se repitan muertes como la de Íñigo? Acabemos con la impunidad. Auzia azkeneraino eramateko eskatu dute gurasoek, ardurak lehenbailen argitu daitezen.